Haupa nire outlier kutxunak, edo nire outlier gogokoenak, edo nire outlier maiteak. Hau da, norma hausten duten horiek, ustekabean datozenak. Gauela gauza berri bat ikasita oheratu beharko zenuke, edo hori dio gaztelaniazko esaera zahar batek. Gaur zure ezagutzari epsilon txiki bat gehitzen saiatuko gara. Lo egin aurretik pilatuko duzu jakinduria horretan gure granotxoa jartzear. Ongi etorri epsilon gehiagora. Eta clickbait batekin hasiko gara. Zoriontsuagoak aldira bikoteak emakumea erakargarriagoa bada. Titularra aztertuko dugu eta baita laginketa ere. Titularrari begiratu bat emateko, hemen daukazue 20 minutu edo 20 minutos aldiezkarian ateratako albiste bat. Gizon itxuseekin eta emakume erakargarriekin osatutako ezkontzak zoriontsuagoak dira ikerketa baten arabera. Hau 2014ko otsailaren 2an argitaratu zen, eta neuri bihotzean mina eman zidan. Esan nuen, nola? Zergatik? Zesan nahi duenek? Nola egin daute dago ikerketa? Horregatik, eta beherago irakurri nuenagatik, ikertzen hasi nintzen. Beherago zera dio. Emakume ederreke adirazi zuten, pozik sentitzen direla euren senarrak zoriontsu eta asebeteta ikusten dituztenean. Bueno, momentu honetan niri sartu zitzaizkidan munduko letxe txar guztiak eta sua igo zitzaidan hainketako atzpuntetatik buruko azkenengo hilera arte. Baina ondorioak atera aurretik, ezinbesteko zerbait jakin behar dugu. Nori egin zioten azterketa? 450 bikote zirela esan zuten, baina zein motatako bikoteak? Adina, herrialdea, klase soziala, ezkontzaren iraupena, gauza guzti horiek garrantzitsuak dira titularua jakirri aurretik. Izan ere, ez badugu populazioa ondo definitzen, hau da, interesatzen zaizkigun ezkontza guztiak, eta lagina aztertu diren kasu zehatzak ez badago ondo aukeratuta, titularra divertigarria izan daiteke, baina ez derrigorrez aplikagarria. Dizdira guztiak ez dira urre, eta hau bai dela euskal esaera zahar bat. Orduan, lehenengo eta behin populazioa zer den definitu behar dugu, eta zer den lagina. Orduan, zer da populazioa? Populazioa izango litzateke interesatzen zaizkigun gizabanako guztiak. Bueno, gizabanakoak edo objektuak ere izan daitezke. Adibidez, munduan dauden ezkontza guztiak izan daitezke kasu honetan. Edo, bonbilak, zenbat ordu irauten duten jakiteko, bonbila bat pizten dugu eta ikusten dugu zenbat denbora irauten duen. Beraz, gure populazioa izan daitezke gizabanakoak, izan daitezke objektuak, baina beti oso ondo definituta izan behar ditugu. Eta gero lagina aukeratu behar dugu. Zergaitik, ezin ditugulako populazioko elementu guztiak kontutan hartu. Ezin diegu mundu guztiari galdetu. Ezin ditugu bonbila guztiak puskatu zenbat irauten duten jakiteko. Horregatik, bertako zati bat hartu behar dugu. Beraz, lagina izango da beti populazioaren zati bat, populazioaren parte izan behar dira lagineko elementuak. Eta hauek gainera errepresentatu egin behar dute populazioa. Ezin daiteke izan osasun azterketa bat egin nahi dudala, eta nire lagina aterako dut 3. adineko pertsonetatik. Osasun azterketa mundu guztiari buruz bada, mundu guztia egon behar da nolabait adirazita lagin horretan. Orduan, titularren arabera, zein izango litzateke gure populazioa?
Bueno, ezkontzak esaten du, baina heterosexualak izango dira, ze neska eta mutila bereizten dituzte. Ez dituzte sexu bereko ezkontzak kontutan hartzen, ez da ere, bi pertsona baino gehiago kontutan hartzen dituztenak, nahiz eta hori oraingoz legala izanez. Orain titularrari kasu egiten badiogu, mundu osokoak izan beharko lirateke, ze ez du espezifikatzen tokiren bat ez ezer. Edozein adinetakoak, luzeak, ezkontza luzeak, ezkontza laburrak, umeak dituzte, ez aldituzte, holakorik ez dakigu. Orduan, jakiteko zeri buruz aztertzen ari garen, gehiago sakondu beharko dugu. Baina bitartean, hedabide askok argazkietan jartzen zuten fokua. Bale? Ikusiko duzue nola argazkiak ateratzen oso trebeak izan ziren. Titularrak ere aldatzen zituzten guztiak clickbait eder batekin. Baina gutxik erreparatu zioten batez, ez esatearren, lagina nola aukeratu zen. Orduan eman diezaiogun begiratu bat artikulu originalari. Artikulu originala Andrea Meltzer eta bere kideek idatzi zuten eta argitaratu zen Journal of Personality and Social Psychology argitalpenean 2013an. Begiratu bat ematen badiogu, bigarren orrian ja ikusten dugu nola egin zuten laginketa. Laginketa estatu batuetan izan zen. Eta estatu batuetako 3 toki konkretutan. 3 ere unibertsitate handi bateko inguruetan. Nor bizi da unibertsitate inguruetan? Unibertsitateko ikasleak eta irakasleak. Beraz, ja laginketa pixkat arraroa da. Baina eske hori baino haratago joan gaitezke. Non jarri zituzten tiketak. Ze tiketen bidez aukeratu zuten gure lagina. Jarri zituzten ezkontza agentzietan eta ezkontzeko dendetan. Vale? Hau da, ezkontza bilatzen duten agentzietan, horrez daukazu bikotea izan beharrik, eta ezkontza prestatzeko dendetan. Beraz bikotea daukazu, baina ezkontza ez dut uste. Beraz, ja laginketa hori oso arraroa egiten da. Bezke horrez da guztia bukatzen. Gainera, hurrengo orrialdera bagoaz, ikusiko dugu laginketa horretatik gainera batzuk baztertu zituzten. Eta gelditu ziren bakarrik talde konkretu batekin. Eta zeintzuk ziren baldintza horiek. Bueno, parte hartzeko baldintzak ziren lehen ezkontza izan behar zuen, bigarren ezkontza bada, bietako baten bigarren ezkontza bada, azterketatik kanpora, ikerketatik kanpora. Bikideek gutxienez 18 urte izan behar zituzten, eskerrak, eta gainera irakurtzen eta idazten jakin behar zuten zer gutxiago, ezta? Baina bendatoz, benetan, ikerketa honen baliogabetasuna bermatzen duten bi baldintza. Lehenengoa, ezkonduta 6 hilabete baino gutxiago izan behar dituzu. Ze bide egin duzu ezkonduta? Esan nahi izateko ezkontza zoriontsua nola lortu daitekeen. Eta bigarrena, seme-alabarik ez duzu izan behar. Claro, eske seme-alabak izateak haserreak sor ditzake bikotean. Eta gainera emakumearen gorputzak aldaketak sumatuko ditu. Eta hurrengo baldintza ikusten duzuenean, ulertuko duzue zergatik ikerketa hau pixkat misoginotsua ere baden. Zer esaten du, emakumeak 35 urte baino gutxiago izan behar ditu. Emakumeak. Gizonak izan ditzake 85, nahi badu. Baina emakumeak 35 baino gutxiago. Eske bestela arroza pasatzen zaigu, neskak, otuz gero. En fin. Orduan, gaizki egindakoa kritikatzea ondo dago, baina jakin beharko dugu nola egin ondo. Hona hemen,
egin ditzakegun laginketa mota desberdinak, beti ere populazioa argi izan da. Lehenengo izango litzateke ausazko sinplea. Hau da gure populazioa kontutan hartuko dugu, eta populazio horretatik hartuko dugu lako txikitxo bat. Lagin txikitxo bat. Nola? Bueno, kasurik errazen izango litzateke loteriarekin egiten duguna. Pertsona guztiak sartu bonbo batean, eta ateratzen diren pertsonak. Hau, zaila da. Alde batetik, atera ditzakegu pertsona guztiak era berekoak. Etnia berekoak, toki berekoak, adin berdineta, antzekoetakoak, eta bestalde batetik ez daukagu hain bonbo handirik askotan. Orduan, badaude beste era bateko laginketak. Adibidez, estratifikatu. Imagina dezagun guk badakigula. Espainian 60% emakumeak dira eta 40% gizonezkoak. Eta gure laginean nahi dugu 60% emakumezkoak izatea eta 40% gizonezkoak. Hau egin dugun bezala, egin dezakegu beste kriterio askorekin gure populazioa taldekatu. Nola taldekatuko dugu? Adine desberdinetakoak, edo sexu desberdinetakoak, edo etnia desberdinetakoak, eta behin multzoak ditugunean, multzoako hitzetik gure lagineko elementuak aukeratuko ditugu ausaz. Indezakegu urna batean bolatxo jarrita, berriz bonboa erabil dezakegu, nahi dugun bezala. Urrengoa izango litzateke multzokatua. Imaginatu gure lagina nahi dugulatera edo gure populazioa hiri bateko biztanleak direla. Orduan, hiri horretan, ausaz aukeratuko dugu lehenengo auzo bat. Auzo aukeratuta, ausaz aukeratuko dugu kalea. Behin kalea aukeratuta, ausaz aukeratuko dugu atea. Eta behin atea aukeratuta, ausaz aukeratuko dugu ate horretan bizi den pertsona bat. Horrela berriz hasiko ginateke lehenengotik, berriz ausaz aukeratu auzoa eta bar. Era horretan ikusiko dugu nolabait hiri guztia egongo dela ondo identifikatua gure laginean. Eta bukatzeko, laginketa sistematikoa erabiliko dugu. Laginketa sistematikoa oso erosoa da, baldin eta gure populazioa finitua eta ondo definitua badago. Eta oso ondo jar badezakegu zenbakitua. Adibidez, protekzio ofizialeko etxeak zozketatzen direnean, era hau erabiltzen da. Gure populazioa finitua zenbakiz jartzen dugu, batetik azkenengo zenbakira zenbakituta, eta hor bi zenbaki atera behar ditugu. Lehenengo zenbakia, ausaz aukeratzen da, eta horrek identifikatuko du hasierako pertsona. Horri ez zaio ezer egokitu. Ez gure lagineko parte izatea, ez da etxe bat ere. Vale? Eta hortik aurrera, bigarren zenbakiak hartuko du agintea. Eta bigarren zenbakia hau izaten da normalean zenbaki oso nahiko txikia, eta lehenengo pertsona gure laginean sartuko dena, edo lehenengo pertsona tokatuko zaiona gure etxea, izango da hasierako pertsona horretatik K pertsonara dagoena. 1, 2, 3, 4, K arte. Hori izango da lehenengoa. Eta hortik aurrera, K-tik Kara, K pertsonatik K pertsonara aukeratuko ditugu gure lagineko pertsonak edo etxeat egokitu zaien pertsonak. Bukatzen dugunean gure populazioa berriz hasiko ginateke gure lagina oraindik bete gabe badago. Honekin izango genituzke laginketa mota desberdinak. Beraz badakizu. Titular bati sinetxi aurretik galdetu zure buruari. Nola eta nori galdetu zioten. Gustatu bazaizu, utzi zure laika, partekatu ezazu bideoa eta arpidetu hurrengo ezagutzaren epsilona gales ezazu. Hurrengo arte nire outlier maiteak.